Osakidetzako arduraduna. Neko, gaur manifestazio garrantzitsua zer eskatzeko? Bueno, azken finean eskatu nahi duguna, Osakidetza kolapso totalean dago, lehen arreta kolapso totalean dago, eta, bueno, labetik esan nahi dugu, hau ez dela Osakidetzaren plantillaren aurkako eraso bat soilik, hau ez da Osakidetza daukan problema bat soilik, hau gizarte osoaren problema da. Eusko Jaurlaritzak eta Sagardui andereak ez ditu bermatzen gizarteak behar dituen osasun zerbitzu publikoak. Beraz, gizarte moduan erantzun behar dugu eta labetik gizarte osoari, bai eragile politikoei, bai eragile sozialei, dei egiten diegu borrokan jarraitzeko eta mobilizatzen jarraitzeko osasun publikoaren defentsa guztion lana bai. Hemendik, albora!